Aurten, beti bezala iraileko lehenengo asteburun izango die festak. Lehenengo ostirala, iraiak bat, 6 kaldea txupinazoa botako dugu, hor hasiko dira festak. Eta gero ondoren burua hondik eta txokolata izango dugu 7 kaldea, hori urtero bezala. Aurten berrikuntza nagusina gehien bat, tanborra daik ez da egongo, bonberenea txarangak deskanso bat hartzea erabaki du. Eta horren ordez batukada feminista bat antolatu dugu. Iraiak 2 larun bata goizen hasiko da entzierro txikiakin, 11 kaldera hasiko da, hemen Zabalerretako parkean egingo dugu. Eta baita burua handiak ere hortik ibiliko dira, umentzako eta horrela, hasi que hoixe. Gero auzo bazkariakin jarrituko dugu, ordu 2 kaldera auzo bazkaria egingo da. Tiketak salgai dendatan eta auzoko tabernatan egongo dira. Bazkaria ondoren urtero bezala sagardo astaketa izango dugu, 7 izango da, Izaskungo goiko plazan. Eta aurten berrikuntza bezala bertsolarik gonbidatuko diteu, sagardo astaketa animatzeko eta beste giro desberdintxo bat emateko. Gero larun bateko kontzertukin segituz, aurten Gorka Suaia Gaztizarra izango dugu, eta gero Tolosar baten presentzia izango dugu, lagun askorekin etorriko da, dantzariekin eta kriston festa montatuko dugu. Baita reggae eta rap estiloa jorratuz. Hauxe Little Martin Selecta eta bere lagunak izango dira. Eta azkenengo eguna igandea izan da, goizeko 9 txistularik aterako dira, Diana jotzea. Gero ondorengo emanaldia, ekitaldia tortilla txapelketa izango da, 10:30 hasiko da prestaketakin. Eta hemen gu kantolatzaile bezala janaria eta suak eta jartzen ditu, baina tresnak, sukaldatzeko tresnak eta hori zeak ekarri behar du, parte hartzaileak ekarri behar dute. Hori 10:30 hasiko da, eta gero 12etan aurkeztuko da zein izan diren irabazleak, eta hori aurkeztuko da tortilla txapelketa. Tortilla txapelketa ondoren Udaberri dantza taldearen emanaldia izango dugu, guardiko ordu batak aldea. Bazkalosten aparfesta antolatu dugu, 4 laurden gutxiak aldera. Eta azkenik bukatzeko amaiera festa bat prestatu dugu, piñata festa bat, piñata bat prestatuko dugu, umentzako gustuagatzeko behaiek, ondo emateko piñatari, eta hori izango da bukatzeko emanaldia.